Hau eraiki izan Errepublika garaian, egon zen Bizkaian plan bat Diputazioko arduradunek bultzatuta, egiteko Bizkaian 100 piko eskola, eta urte baten egin ziren, inauguratu ziren 100 eskola baino gehiago. Hau da San Bartolome, Goierri, eta sortu gendun elkarte bat, hasteko eskola hau berriro berrera ikitzeko. Nire iniziatiba zen, eskatzie, auzokuek nik egiteko hemen tailer bat, zeramikasko tailer bat, beste batetik erakusketa leku bat izatia ere nire obrarako. Hemen Larrazabaleko eskola sarrien arte esperientzia, datorren jentiek eukiko dugu aukera adierazteko muralen bitartez, zeramikaren bitartez, zeramika da elementu importante bat, eta hemen dugu alde batetik kikeren esperientzia artistikoa, eta beste alde batetik nekazari gaztien esperientzia. Euren lurretik, euren nekazaritza ekologikoaren bitartez, zabaldu gure dabe jentiaren gana esperientzi gastronomiko bat. Horture joan, produktu ekartu, eta hemen Larrazabalen sukaldatu eta sukaldaritzare arte esperientzia modura bizi, disfrutatu, jan, eta gero, espresatu. Horixe da Larrazabale, espresio esperientzia toki bat. Da puntu bat, puntu estrategiko bat, Ardau eta Arrainaren ibilbidean, Urdaibaiko ibilbidean, eta busturik dekoguzen hainbeste ibilbideen nartien, azpe ibilbidearen rutaren gorengo puntu bat. Insolitoa da, hain leku bat kartian eta hain leku isolatuan topatea ikusgela bat eta artea eta alokatu gendun etxea oindala 30 piku arte. Aurkitu gendun kaskilo bat dekola disparata dagona eta fetxa bat dauka atzeko aldean da 1936. Eta orduan gero ikusi enteratu ginen bertoko familia alde egin zutela gerra garaian ama eta 7 seme alabak, joan zira Bilbo alderantz, eta bertan igo zuten barko batera, eta joan ziren Frantzire eta egon ziren urtietan. Eta orduan nik honek irudi guztiak, gehienak andrazkoak dira. Igez, bombardeo batetik adibidez. Bertan itxita etxeko tresnak, sukaldeko tresnak eta gauzak, baina tambolintxeruren deitzen ziren. Horregaitik egin nuen hori pandero hori, apurbet horrein denez. Lan egin ondoren, eta da apurbet usta, ostean, dekosun posa adierazten, ezta? Horregaitik jarri dotaz, gari artean dantzan andrak. Atlasa, Espainiako mapa edo Espainiako koloniakaz eta hori, eta bueno, badaude apurbet horreri txisea egiten, ezta? Tradizioaz arabera, Eperlanda deitzen den leku bat dago, eta bertan egiten zirela batzar paganoak, gero nola suertaten da sinkretismo hori, ezta? Hemen daude akerraren adarrak, eta gero Ama Birjina, Kristoa, ez dakiz zer, eta orduan naste bat egiten da gauza guztien, eta hemen daude gaubela izango bazan bezala, horregaitik daude horrekopak.
daude lau andra eta baten bat hildala eta dauela egiten. Eta Busturia anistasuna da, anistasuna mota guztietakoa. Giza anistasuna, natura anistasuna, arte anistasuna, arkitektura anistasuna. Anistasuna da eta barrutik ezagutu behar da. Busturiko taupadak Larrazabalen entzuten dira.